Espainiako bigarren errepublikaren aurkako estatu kolpearen ostean, gerra zibila hasi zen. Nafarroa eta Araba frankisten esku geratu ziren, baina Gipuzkoa eta Bizkaiak errepublikaren alde jarraitu zuten. 1937an, tropa frankistak Bilborantz aurreratu ziren, Durangoko eta Gernikako bonbardaketak eraginez. Martxoaren 31an, Italiako hegazkinek bonbardaketa latza egin zuten Durangon. Lehen erasoak elizak eta merkatua jo zituen, eta arratsaldean babeslekutik irtendako bizilagunak ametraiatu zituzten. Egun batzuk geroago, antzeko estrategia erabili zuten Elgetan, Eibarren eta Gernikan. Apirilaren 26a astelena zen eta azoka eguna. Herritar askok Gernikara jo zuten erosketak egitera. Bertan, Kondor Legioaren hegazkinek eraso masiboa egin zuten bomba eta metraiadoreekin. Gernika, Europako lehen herri suntsitua izan zen, eta Bigarren Mundu Gerran errepikatuko zen estrategia militarraren aitzindaria bihurtu zen. Erasoaren arrazoiak eremuaren balio estrategikoa, aireko defentsa eza eta euskal askatasunen ikurri izatea izan zitezkeen. Aurelio Artetak Eusko Jaurlaritzaren enkarguz, gerraren krudelkeria erakusteko El Tríptico de la Guerra sortu zuen. Ezkerreko oihalean, gudari gazte bat ageri da hildako kideekin eta hegazkinak zeruan ikusten. Erdikoan, gerra fronterantz doazen gazteen agurra agertzen da, eta eskuinekoan, bonbardaketek utzitako hondamendia irudikatzen da. Artelana, Pariseko 1937ko nazioarteko erakusketarako proposatu zen Gernikaren ordez. Agustin Ibarrolak 60ko hamarkadan Picassoren Gernika lanean inspiratutako egur grabatu ugari sortu zituen. 1977an 10 mihisez osatutako pintura monumentala egin zuen. Gernikare omenaldi bat eskainiz diktaduraren errepresio eta askatasunaren aldeko aldarrikapena sinbolizatuz.